Pentsioen eta erreformaren inguruan 10. protesta eguna deitu dute gaurko. Kaixo eguerdion, erretreten erreformaren aurkako mobilizazioek eta protestak ez dira oraindik baretu. 10. protesta eguna dute gaur Ipar Euskal Herrian, erreforma parlamentuan bozketarik gabe onartzeak manifestazioak areagotu zituen eta berriro piztu zen poliziaren bortizkeriaren inguruko polemika. Giroa baretu nahian, Macron presidenteak bi enkargu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Alderdi politikoekin bilera sorta bat egitea eta sindikatuekin batzartzea enpleguari buruz hitz egiteko. Horiek ordea pentsioen erreformari buruz hitz egin nahi dute. Lab sindikatuak 1.080 euroko gutxieneko pentsioak aldarrikatzeko elkarteratzea egin du gaur goizean Gasteizen. Hemen lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki lelopean abiatu duten mobilizazioa. Aldabe gizarte etxetik hasi eta Dato kaleko gizarte segurantzaren Institutu Nazionalaren parean amaitu da. Espainiako gobernuak mahai gainean jarritako pentsioen erreformarako neurriak kritikatzen ditu Labek. Euskal erakundeen utzikeria salatzen du eta azken hamarkadetako murrizketak lehen goratzea eskatzen du. Bestetik, etxebizitza eskubidearen alde mobilizatuko dira apirilaren batean Baionan. Modu honetan, herrian bizi plataformak legean, administrazioan eta zerga sisteman eragin nahi du. Gai berari helduta, 2021ko azaroan 8.000 pertsona elkartu ziren. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxe bizitza. Zateros ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Arabako Auzitegiak Olarizuko gurutzearen eraisketari buruzko ikerketa irekitzea agindu du. 2022ko ekainean ezezagun batzuek Olarizuko gurutzea bota zuten eta Abogados Cristianos elkarteak salaketa jarri zuen ondare erlijiosoaren aurkako erasoa zela argudiatuta. Baina hiriburuko epaitegiak salaketa artxibatu zuen. Elkarte ultrakatolikoak helegitea jarri zuen eta orain Arabako Auzitegiak arrazoia eman dio.
Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Tentsioak bai altuetan jarraitzen du Ipar Euskal Herrian. Pentsio reformaren kontrako 10. protesta egunera ditu dute sindikatuek gaurko. Azken egunetan manifestazioak areagotu dira eta giro abaretu nahian Macron presidenteak alderdi politikoekin eta sindikatuekin biltzea eskatu dio Elisabeth Borne lehen ministroari. Krisi soziala eta politikoa sortu du pentsio reformak. Gainera, erreforma parlamentuaren bozketarik gabe onartzea 49.3 dekretu erabilita manifestazioak auspotu ditu. Sindikatuen, oposizioaren eta herritarren haserrea areagotu da eta kesak kaleratera dituzte. Istiluak egon dira egunotan eta berriro piztu da halaber poliziaren erantzun bortitzari buruzko polemika. Tentsioak maila altuetan jarraitzen du eta aldi berean presidentea ospea galtzen ari da. RTL irratiak argitaratutako azken inkestaren arabera 6 puntu egin du bera, eta herritarren 28% soilik uste du bere ekintza positiboa dela. Egoera horrela, giroa baretu nahian Emmanuel Macron presidenteak bi agindu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Batetik, alderdi politikoekin batzarrak egitea nahi du. Zehazki geratzen den 4 urteko legealdian bere bakardetik atera eta ekimen politikoa berreskuratzeko. Bestetik, sindikatuekin ere biltzeko esan dio, baina ez pentsio reformari buruz hitz egiteko. Gai hori hitzitzat jotzen baitu zentsura mozioak gainditu ondoren. Gobernuak eros ahalmenari, enpleguari eta zerbitzu publikoari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin. Sindikatuak berriz ez daude amore emateko. Oraingoz ez dirudite presioa murrizteko prest daudenik, euren deialdia karrera ona izaten ari direla ikusita. Historian erregistratutako jende gehien mobilizatzen ari baitira. Lab sindikatuak 1.080 euroko gutxieneko pentsioak aldarrikatzeko elkarteratzea egin du gaur goizean Gasteizen. Hemen lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki lelopean abiatu dute mobilizazioa. Bi urrats zehatz planteatzen ditugu. Lehenengoa da, gizarte segurantza kudeatzeko eskumena eskualdatzea, EAEko estatutuak badauka aurreikusita aukera hori, eta iruditzen zaigu arauketa ere eskua aldatu beharko litzatekeela, baina behintzat gizarte segurantzaren kudeaketa eskua aldatuta, urratxiki bat emango genezakela gizarte segurantza propio baten eraikuntzan. Eta bigarrena da, eskatzen diogu Euskal Pentsionisten mugimenduak aldarrikatzen duen bezala, osagarritzea pensioak, gutxieneko pensioak 1.080 euro bitartean, 1.260 euroen norabidea. Pasaiako Sarraskiko poliziak identifikatzeko saio bat egin dute Donostiako epaitegian, baina saioak ez du emaitzarik eman. Joseba Merino zen lekuko bakarra eta ezin izan du 100% inor identifikatu. Komando autonometako 4 kideen hilketarekin lotuta egon daitezkeen 3 polizia egon dira saioetan, eta saldu ez diren beste 2 identifikatzeko saio gehiago egongo dira. Pasaiako emboscada,
Aimarren familiak mobilizazioa antolatu du udaltzainen impunitatearen kontra. Martxoaren 6an Zabalgana auzoan patinete elektrikoan zihoan 16 urteko adingabe bati Gasteizko bi udaltzainek ustezko jipoia eman zioten. Gurasoek salaketa jarri zuten eta horrelako kasu bat anzturan ez gelditzeko elkarteratzea antolatu dute asteazken honetan Andramari Zuriaren plazan. Adingabearen familiak eta lagunek mobilizatzera deitu dute udaltzainen impunitatearen kontra. Justizia nahi dugu impunitaterik ez lelopean, zenideek asteazken honetan Gasteizen mobilizazioa antolatu dute. Martxoaren 6an mutilak Zabalgana auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Zagorritzura eraman behar izan zuten eta medikuaren txostenaren arabera sudurreko hezurra apurtu zioten. Gertatutakoak polemika handia piztu du Arabako hiriburuan. Alde batetik Zabalgana auzoko hezkuntza komunitateak azalpenak eskatu ditu eta eztabaida udaleraino iritsi da. Beste alde batetik gurasoek epaitegietan salaketa jarri zuten. Bestalde udaltzainei dagokienez lanean jarraitzen dute eta dena argitu arte udal gobernuak ez du euren kontrako neurririk hartuko. Mobilizazioa asteazken honetan izango da arratsaldeko 7:00 Gasteizko Andramari Zuriaren plazan. Platerean jateko nazioarteko eguna dugu gaurkoa eta atzokoan eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzeko eskari amankomuna aurkeztu zuten 17 ikastetxe publikok. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte eta horretarako zentroetan sukaldea eraikitzeko eskatu diote Jaurlaritzako hezkuntza sailari, Aiara Durreta. Eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari 17 ikastetxe publikok. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak. Hori nahi dute eta hori lortzeko bidea lehenengo urratsa eskoletan sukaldeak egotea dela deritzote. Horretarako gure platera, gure aukera izeneko kanpaina abian da eta mugimenduari esker dagoeneko hainbat urratz eman dira. Adibidez, 2019-2023 hezkuntza azpiegituren planak jasotzen du 6 sukalde eraikitzea, baina momentuz soilik 2 eraiki dira. Horregatik diote ordezkariek urratzak ematen ari direla, baina oso moteldoa zela. Ikastetxeetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako hezkuntza sailari. Bulkada bat eman bertzaio, eskaera hauei eta hezkuntza saila hasi behar da, lehen sukaldeak egiten, sukaldea egiteko aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte, eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa ikastetxeetan sukaldea izatea dela deritzote. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatik uste dugu hezkuntza sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Horretarako gure platera gure aukera izeneko kanpaina abiatu dute eta mugimenduri esker urratsak eman badituzten arren pausoak oso motel doazela ohartarazi dute. Errealitatea aldatzen ari da azken urteetan ikastetxe publikoetan. Orain dela urte gutxira arte sukalderik gabe egiten ziren ikastetxe publikoak eta orain lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Eta plan horretan 6 sukalde eraikitzeko helburua jasotzen zuen plan horrek. Hala ere, esan behar da baita ere, plan hori 2023an amaitzen da eta momentu 6 urtetik 2 bakarrik egin direla. Bestalde, egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Duela 3 aste martxan jarri zuten kanpaina eta aurreikusten dute ikastetxe gehiago atxikituko direla. Izan ere, egun 500 ikastetxe baino gehiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta soilik eren batek du sukaldea. Horregatik hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko kalitatezko janaria ere exigitzen dute. Eskola publiko kalitatezkoa izateko, gero eta gehiago ezinbesteko baliabidea dela ikastetxean bertan sukaldatzea.
Areta ikastolako 2 urteko gela ez dute itxiko. Ander Añebarrok Laudioko alkateak iragarri duenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin du eta adierazi dio gelak bere horretan jarraituko duela. Alkateak azpimarratu du guztion garaipena izan dela, batez ere guraso elkarteena. Azken egunetan, manifestazioak, mobilizazioak eta sinadura bilketa antolatu dute gelaren itxiera saihesteko. Hainbat familia eta ume bertaratu ziren astelehen honetan Laudioko udaletxeko udalbatzara Areta ikastolako 2 urteko gela ez ixteko exigitzeko. Eskola komunitateak alderdien babesa jaso zuen. Gauean berriz Ander Añibarrok udalerriko alkateak sare sozialetan iragarri zuenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin ondoren adierazi zion gela ez zela itxiko. Lortu dugu. Aretako 2 urteko gela mantenduko da. Oraintxe bertan egon naiz sailburuarekin hitz egiten eta berak horrela adierazi dit. Asteburu honetan 100 pertsona bildu ziren Areta ikastolako 2 urteko gelaren itxieraren aurka. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak iragarri zuenez, gelak soilik 2 ume biltzen zituenez itxi behar zen. Ikastolako guraso elkartea horren aurka azaldu zen. Aiaraldea komunikabideak argitaratu duenez, familia batekin harremanetan jarri da eta albiste lasaigarria dela adierazi dio. Hala ere, udal gobernu taldearekin izango duten bileran bermeak eskatuko dituzte. Arabako Foru Aldundiak etxean bai proiektua martxan jarriko du apirilean. Etxez etxeko zaintza eta teknologia bilduko ditu proiektuak. Eta naiz eta hasiera batean proiektu pilotua izango den aurrerago 50 urteko pertsonei eta desgaitasunak dituztenei eskainiko zaie. Profesional talde batek plataforma baten bidez arriskuak detektatu eta pertsona bakoitzari jarraipen zuzenagoa eskainiko diote. Euskal Herrian euskaraz mugimenduak elkarteratzeak ekingo ditu Nafarroan euskararen normalizaziorako bidea egin nahian. Bada garaia euskara ofiziala eta kitxo izango da leloa eta mobilizazio nagusia maiatzaren 13an egingo dute Iruñean. Leire Martínez. Nafarroan euskararen ofizialtasuna onartuko duen euskararen lege berri bat aldarrikatzeko hainbat mobilizazio eginen ditu Euskal Herrian euskarazek Nafarroan. Gogora dezagun indarrean dagoen euskararen legeak zonifikazioa ezartzen duenak herritarren hizkuntza eskubideen zatiketa eta urraketa eragiten dituela. Oraindik 3 eremutan sailkatuta jarraitzen dugu, eta hortaz nafartar gehienen hizkuntza eskubideak ez dira bermatzen. Mobilizazio nagusia Iruñean izango da maiatzaren 13an, baina bertze 3 mobilizazio ere deitu dituzte, bakoitza hizkuntza eremu desberdinean. Apirilaren 22an lehenengoa izanen da Bardeetan, bigarrena apirilaren 29an Igantzin, eta azkena maiatzaren 6an Tafallan.
Hernanira egingo dugu salto orain, izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta transpertsonak aitortzeko xedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute herritarren parte hartzearekin. Gudarien plazan hasi, kulturarteko plaza feministaraino izan da, ikus dezagun. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta transpertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izen emateko. Hemen atzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitza egun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kalea izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa zitzaite zutelako eta librezialako ere muhortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako bi, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zer zan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zer zan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoriariketa bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko errestu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen ez da lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan
bestelako erreferenteak ere eukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituzte egitera. Emakume referenteak importanteak dialako eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak edo ez egokien leku batetik atea zianak edo behar ditugulako referente emakumeak ere hurrengo belaunaldi transmititzeko. Bas Kulinari Zenterrek ardoaren prestakuntza eta ikerketarako zentroa irekiko du Araban. Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak lagundutako proiektuaren egoitza nagusia Gasteizen izango da eta beste bat Arabako Errioxan kokatuko da. Ikasgelak, laborategiak eta ekitaldietarako guneak bilduko dituzten egoitzak izango dira. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan martxan ipintzea. Asteburuko kontuak aipagai ditugu izan ere, Iruñeko hiri gorputzak ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena jaso du eta hori ospatzeko festa handia egin zen asteburuan Iruñean. Leire. Ohiko Iruñeko larunbatetako giroari gehitzeko bertze ospakizun bat izan zen larunbatean. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen larunbatean karrika dantzan, San Ferminetan eta San Saturninon bezalaxe. Goiz guztian zehar Iruñeko hiri gorputza ondare inmaterialerako kultur ondasun izendapen ospakizunetan. Urtarriaren 25ean Nafarroako gobernuak interes kulturalerako ondasun inmaterial izendatu zuen segizioa. Larunbateko ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Milaka iruindar eta bisitari festaren konpartsarekin batera gozatu ahal izan zuten asteburuan Iruñako karriketan. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen ezker eskuin larunbatean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar festa koloretsuak hartu zuen Iruñeko hiria. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Urtarriaren 28ean Nafarroako gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizio horren ospakizun eta ikusgarritasun publikoko ekitaldi batean. Un paso más en la preservación de un patrimonio que seguirá perviviendo con el paso de los años si las instituciones y la sociedad seguimos aunando esfuerzos para su conservación y vitalidad y para que siga siendo una herencia que dejamos a las siguientes generaciones, que parte de un sentimiento y de una manera de vivir en común lo que nos une. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Eguraldia lagun, erraldoi, kiliki, musikari eta duguna dantza taldeko dantzariak, iruindarrak karrikara aterarazi zituzten eta milaka izan ziren, egun berezi honekin gozatu zuten iruindar zein bisitariak.
Gasteizko Araski taldea Erreginaren Koparen txapelketan lehiatuko da. Kutxabank Araski taldeak ostegun honetan Casa de Mont Zaragozaren aurka jokatuko du Zaragozan. Aurten Erreginaren Kopa Zaragozan izango da martxoaren 30-tik apirilaren 2 arte. Valencia Basket, Movistar Estudiantes, Casa de Mont Zaragoza, Spar Girona, Lointek Gernika, Perfumerias Avenida eta Barça CBS taldeek parte hartuko dute. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Gaurkoan Intza Gurrutxaga Euskal Herrian Euskaraz mugimenduko kidearekin izan gara. Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko. Eta horregatik gaude hemen. Hain zuzen ere, Iruñeko Geltoki Zaharrean. Hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura, erdigune. Eta gaur egun hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Asteartero gaueko 10:00 aurrera geltokian dugu hitzordua. Bertan, solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak edukiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez hutsik egin. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko une, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Intza Gurrutxaga, Euskal Herrian Euskarazteko kidea. Ondo etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Eta hasiko gara mobilizazio deialdi batzuei begira hizketan, izan ere Nafarroan Euskararen lege berria aldarrikatzeko hainbat mobilizazio iragarri dituztu, ez, zein da helburua eta edo asmoa bera. Joan den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea edo Euskararen Nafarroako legea onartu zela, eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Emu euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan. Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan, eta horretarako maiatzak 13-rako mobilizazio nagusia 13-an izango da, 12-etan Iruñan, eta aurrez Baskoentziaren legeak bereizitako 3 eremuetako bakoitzean egingo ditugu mobilizazioak, eta lehenengoa Bardeetan izango da, eremu ez euskaldunean. Izan ere, esan berri duzu nola, 36 urte bete dituen orain gutxi legeak berak, zer ondorio ekarri ditu, ez, banaketa horrek Nafarroara? Lehen esan bezala, Nafarroa 3tan zatitu du, eta bertako nafartarren hizkuntza eskubideak urratu ditu. Ez dira errespetatzen, beraiek euskaraz hitz egiteko dituzten eskubideak. Ezin dute eskolan euskaraz hitz egin, euskaraz ikasi, eta administrazioarekin ere gauza bera gertatzen da. Gainerako lekuetan ere, ofiziala den lekuetan, askotan zailtasunak ditugu, eremu horietan oraindik eta gehiago. Bai, ez, gainera, 36 urte harin esaten dela ere ez da denolako kontua, eta lege bat 36 hainbeste urtez bere horretan jarraitzeak ez badu asko atzean, eta zergaitik ez zaio gura izan heldu instituzio politikoetatik.
Bai, hor oinarrian nahi politikoa dago. Nahi politikorik ez badago, ez da aurrera pausorik emango. Pentsa, orain hilabete gutxi, mainerun herritarrak eta udalak eskatuta, eremu ez euskaldunetik mistora igarotzeko eskaera egin zuten, eta Nafarroako parlamentuak atzera bota zuen. Beraz, pentsa, hori da aldaketa txiki bat ez gara, kasu horretan ez gara ari, Nafarro osoan ofizialtasuna eskatzen baizik herri jakin batek aldaketa hori egitea, eta hortarako ere oztopoak daude. Beraz, nahi politikorik ez badago, ez da hori lortuko. Eta horregatik, mobilizazio hauek gure ustez garrantzitsuak dira, eta aldarrikapen hori egitea orain, justu hauteskunden atarian, legealdi hau izan dadin behingoz ofizialtasuna lortzeko legealdia. Bai ez, bainera hori kokatu duzue justo ez, maiatzaren 28-aren edo horra begira, uste duzu izango dela benetan ez, momentua horri heltzeko instituzioetatik? Dudarik gabe, momentua izan behar du. Baldintzak sortu behar dira, eta hain justu horretan gabiltzagu. Baldintzak sortu, agenda politikoan kokatu, eta behingoz alderdi politikoek gaiari heldu eta beharrezko aldaketa, kasu honetan ofizialtasuna, legez gauzatzea. Bai ez, eta gainera, aipatu zu ez, nola asmoa baden lurralde osoan ofizialki ez, Euskararen legea bera aplikatzea edo moldatzea eta berria egitea, eta hor, orain hartan, maineru ere aipatu zu, politikariek, alderdi politikoek izan duten jarrera, zer balorazio egiten duzue? Azken 8 urtetan aldaketa politiko bat egon da, baina ofizialtasunaren aldarria ez da legez gauzatu. Beraien burua aurrerakoitzat hartu izan duten edo izendatu izan duten alderdi politikoek esan bezala ez dute gauzatu nahi hori. Beraz, lehen esan bezala, nahi politikoaren esku dago eta orain arte horrelakorik ez da egin, ez dute gauzatu. Bai ez, baina, aipatu Nafarroakoa, ia da EAEN ez, egoera badela xamurra norabait esatearen, hala ere, adin berdintxua edo ondioko handiagoa badu bertako Euskararen legeak, horren inguruan, zer hausnarketa egiten duzue? Bai, hori da, 1982an onartu zen, Euskal Autonomia Erkidegoko Euskararen legea. Zuk esan bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan Euskarari dagokionez, egoera Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian baino hobea da. Lege horrek ekarri ditu onura batzuk, baina garaiak aldatu diren bezala, bai egoera politikoa, bai soziolinguistikoa, lege horrek ere berrikuntzak behar ditu. Berrikuntzak behar ditu, bai Euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzeko, eta baita ere Euskararen ezagutza unibertsalizatzeko. Baina justu, tokian toki ezberdina da Euskararen egoera, hala ere azken urteetan, eta kasik astero ere ikusten ditugu mobilizazioak han eta hemen, ez? Agenda politikoan kokatzeko uste duzu badela hori nahikoa, ematen da, ez? Euskal agenda politikoan sartzea protesten ondorioz, dela resistentziak sortzen dira. Gure ustez beharrezkoa da kalera irtetea eta horrelako aldarrikapenak egitea eta alderdi politikoek naiz herriak entzutea. Horrek adierazten du nahi bat badagoela, herritar talde batek babesten duen nahi bat, eta aldi berean horren jakitun direla alderdi politikoak. Guretzat ezinbestekoa da kalera irtetea. Ondoren, agenda politikoan kokatzeko nahikoa ere ez da. Lehen esan bezala, beste nahi batzuk daudelako horren atzean, eta horretan ezpada eragiten ez da lortuko, baina guk uste dugu kalera irtetea ezinbestekoa dela, eta aldarri horiek egitea ere bai isilik eta eskuak zeharkatuta geratzen bagara ez dugu lortuko ezer. Ez, bainera, aipatu ditu mobilizazioak tokian toki, hala ere, bada esaten duenik, ez, agian jendartea bera ez dagoela sentsibilizatuta, ez, agian gure esparruan edo esaterako ez gu gaur Bilbon garela, EAeko jenda nola normalizatuago hartzen duen Euskararen egoera bera, eta agian bai falta dela, ez, pultsu nazionala ikusita ez Ipar Euskal Herrian, eta Nafarroan gertatzen diren eskubide urraketak, horiek bideratu eta guztiok elkarrekin bat egiteko. Bai, egoerak desberdinak dira, Ipar Euskal Herrian, Nafarroan da Euskal Autonomia Erkidegoan. Baina ikusten ari gara azken aldian badagoela nahi bat eremu desberdinetatik eta leku desberdinetatik etorria. Azterketak euskaraz ekimena, hor dago ere bai Nafarroan, hain justu Gazte Euskaltzaren sareak
joan den astean egindako hezkuntza euskaraz manifestazioak. Beraz, nahia badago, eta horrez gain, eragile desberdinek euskararen inguruan egiten duten diagnostikoa ere berdina da. Beraz, abia puntu bat badago, nahi bat ere badago, beraz, guk uste dugu badagoela nondik heldua eta nondik jarraitu ere bai. Tero horra ipatu zuez, Gazte Euskaltzalen sareak egin da komunikazio handiak, izan ere ez, azken urtean behintzat handienetarikoak euskararen maitan bai izan direla, azkena eskuntzaren bueltan, ez nola iristen diezue Euskal Herrian euskarazetik, egun horretan Euskal Herriko hiriburuetan gailendu ziren aldarriei? Era bat ados, era bat egiten dugu beraiekin, babesa ere atxikipena ere eman genien sare sozialen bitartez, eta gutariko asko ere bertan izan ginen. Era bat ados, Euskal Herrian hezkuntzak ere euskaraz izan behar du, eta hezkuntza gainera guretzat estrategikoa da. Euskal Herria berreuskalduntzeko prozesuan eta euskararen normalizazio prozesuan hezkuntzak bere biziko garrantzia du, beste hainbat arlorekin batera, baina argi dago horrek ere euskaraz izan behar duela, eta txikitatik hasi eta hezkuntza sistematik atera arte, euskaldunek euskaraz egiteko eta euskaraz ikasteko bermeak izan behar dituela. Baina horretaz aparte eta eskuntzari gero ez, eskuntza legearen bueltan ere berriro helduko diogu, baina manifestazioan ere euskararen edo euskarafobia bera ez normalizatzen ari dela ere salatu izan da. Ez horragian erakusle garbiena baditugu sententziak administrazio ezberdinetan eman direnak horren inguruan ez, edo nola erreparatzen diozue horri? Bai, azken aldian erabili izan den hitza izan da oldarraldi judiziala. Behin da berriz, bata bestearen atzetik datozen epaiak dira, argi eta garbi euskararen kontrakoak, eta euskara albo batera edo zapaltzea helburu duen hizkuntza politikak daude atzean. Hor ikusten duguna da, bai Espainiar da Frantziar konstituzioan menpe gauden bitartean, horrelako epaiak bata bestearen atzetik etorriko direla, eta gainera modu justifikatu batean. Beraz, alde horretatik, marko juridiko burujabe bat izatea guk ezinbesteko ikusten dugu, eta horren aldeko aldarria ere egiten dugu. Eta horri ez, nola heldu edo nola egin aurre horri ez, azken batean batzuetan ez, entzuten ditugu adierazpen batzuk instituzioen partetik, eta badirudi ez euskararen eta euskaldunen eskubideen aldekoak badirela, hala ere, gero hor talkan agertzen dira adierazpen horiek errealitatearekin. Bai, erantzun argi bat edukiko bagenuke eta egoki bat ziurrenik ez ginateke gaur gauden lekuan egongo, baina argi dagoena da euskaldunak ahaldundu egin behar garela eta horrelako epaiak eskubideen markoan kokatu behar ditugula. Alegia, horrelako epaiek euskaldunon hizkuntza eskubideen kontra egiten dute, eta herritarrek jakin behar dutena da, eskubide urraketa bat dela egiten ari direna, legeak babestutako eskubide urraketa bat, baina guk uste dugu garrantzitsua dela ohartaraztea gutxienez, naiz eta aldaketak horrela ez ditugun, aldaketak eragiteko abia puntua izan liteke, baina hori da, behintzat kokatu behar den lekuan eta euskaldunak kontziente izatea zer ari garen jasaten. Eta esango zenuke euskaldunak kontziente bagarela edo badirela? Denetari dago. Lehen aipatu bezala, eremu desberdinetan egiten ari den mobilizazioek, hein handi batean euskararekiko gutxiespen edo zapalkuntza hori salatzen dute, eremu desberdinetan azterketak direla, hezkuntza dela. Beraz, multzo handi bat bada kontziente, eta helburua da multzo hori ahalik eta gehien zabaltzea eta kontzientzia hori ahalik eta gehien zabaltzea edatzea. Eta lehenxeago eskuntza zaritu garela, EAeko eskuntza legeari helduta haintza, hainbat eta hainbat protesta izan ziren iragan urtean, 2022 eta 2023 honetan, ez, dagoeneko bada hor proposamen bat hainbat eragileek ez aztertzen ari direnak. Hor bestak beste Euskal Herrian euskarazek salatu du murgiltze eredua bera, ez, horren aplikazio ez da nolabait eta labur esatearren ez, zein da egoera hor? Bai, gaur egun hizkuntza eredu desberdinak daude eta ikusita hizkuntza eredu horiekin euskaldunak edo hezkuntza sistemak ez duela lortu herritarrak euskalduntzea. Beraz guk hizkuntza eredu horiek ezabatzearen aldeko aldarria egiten dugu
eta murgiltze eredua edatzea eta zabaltzea, bera izatea dagoen eredu bakarra, eta eredu horrek euskara eta euskal kultura izatea ardatz, eta horretatik abiatuta hezkuntza sistema euskaldunago bat sustatzea. Bai, ez, izan ere hor, zer da gertatu dena, izan ere hainbat eragileek eskatzen zenuten, ez, murgiltze eredua beraren aplikazio zuzena, eta badira, ez dakit, esaterako helak ere esan zuen, arrazoi horregaitik ere, ez zuela negoziatzen jarraituko, ez? Zelan da posible hainbeste negoziazio eta hainbeste protesten ondorioz hezkuntza legeak, eaeko hain ez entzutetxua bihurtu den hezkuntza legeak eskazotzea? Hor ere nahi politikoa dago, eta ez baldin bada nahi alde batetikan euskararen aldeko politikak egin, eta benetan sinistuta euskara dagoela egoera gutxitu batean, eta horren aldeko politikak egitea ezinbestekoa dela Euskal Herria berre euskalduntzeko, nahi hori ez baldin badago, eta diagnostikotik ere ez baldin bada abiapuntu horretatik abiatzen, ez da ezer lortuko. Baina hezkuntza bertan askotan ez segregazioaz, eta antzeko ez ere hitz egiten da, eta hor beti aipatzen da euskara bera badela bai kohesio zein integraziorako tresna. Hori da, hain justu guk aldarri hori egiten dugu, euskara izatea bai kohesiorako tresna, ez soilik hezkuntza formalean, baita ere ez formalean, eta zentzu horretan baita ere euskarazko aisialdi bat bermatzeko aldarria ere egiten dugu, hain justu, hezkuntza formaletik haratago ere, euskarak duen garrantzia ikusita, zuk esan bezala, besteak beste kohesiorako. Ez, beraz, hezkuntza legearen bueltan, Euskal Herrian euskarazten proposamena hortik joango litzateke? Bai, aurreko astean egin genuen agerraldi bat, eta han azaldu genituen puntuz puntu, 10 puntutan banatutako adierazpen bat egin genuen, baina bai, oinarrian aipatutako puntu hauek daude. Eta hor besteak beste ere, puntu horien artean euskal kurrikuluma ere aipatzen zenuten, ez zer garrantzia du honek, zelakoa behar luke izan edo ez, zergatik jaso behar da? Bai, euskal kurrikulumak izan behar luke gure ustetan Euskal Herri osoaren ikuspegia emango duen kurrikuluma. Alegia, Euskal Herriko 7 probintzien egoera edo demagun historia neurri berean ematea. Zentzu horretan, unitate didaktiko bat ere ari gara garatzen, apur bat hori dana txertatuta eta ikuspegi nazional horretatik abiatuta, eduki horiek ikaslei emateko aukera izan dezaten ikastetxe eta irakasle desberdinek. Eta orain aipatu zula unitate didaktikoa bera ez, horren buelta mauzu beste xastapenik egiterik? Justu horretan txendabil EH-eko lantalde bat, oraindik gauzak lotzen, beraz ezin izut gehiegi aurreratu nik neuk. Beraz, itxarongo dugu ez da albistea jasotzera. Eta horretaz aparte, Euskal Autonomia Erkidegoko Euskaren egoeraz ari garela iragan astean egin zen publiko 7. inkesta soziolinguistikoa, bera ez hortik, hainbat azterketa eta hainbat analisi egin dira gerora Euskal Herrian euskarazetik, nola baloratzen dituzue datuok? Bai, ikusi da ezagutzaren igoera bat egon dela, beraz hori datu pozgarria da, ezagutza ezinbestekoa baita, euskarak aurrera egin dezan, ezagutza handitzea. Baina era berean, datuek erakutsi dute, erabileran ez dela behintzat ezagutza adinako igoerarik izan. Beraz, hor, badago tarte bat non hobetua eta non eragin. Gainera, datu kezkagarria da baita ere, ia 9 puntu jaitsi dela euskararen erabilera eremu euskaldunenetan. Eta hain justu orain dela egun batzuk, UEMak, udalerritik gora osatzen dute UEMak, eta horrein dako ekitaldian ere, behin da berriz errepikatzen zen, arnasgunek duten garrantzia euskararen biziraupenean. Beraz, datu hori esaterako kezkagarria da. Beste datu kezkagarria da, hitz egiteko gai diren 154-ak erreztasun handiagoa dutela erderaz hitz egiteko, euskaraz hitz egiteko baino. Beraz, hor ere, badago
zer eraginaz, 1991an 138 ziren, beraz, jetxi egin da zentzu horretan. Beraz, datuen irakurketa ikuspuntu askotatik eta leku askotatik helduta egin daiteke, baina argi dagoena da ezin garela lo geratu eta agian alde batetik begiratuta datu pozgarriak izan arren beste puntu askotan gabezi asko dituela eta nondik aurreratua badugula oraindik. Bai, ez da hor beste ez, arnasguneetan gertatzen ari dena aipatu duzu hori, zerraitek izan daiteke? Azkenean euskara hizkuntza gutxitu bat da, gauden telebista, pantailak oro har, erderaz jasotzen dugu informazio asko eta asko, beraz, arnasguneetan ere informazio hori dana sartzen ari da, eta horrek eraginda bai ari dela gutxitzen. Gero demografia aldaketak ere badaude, eta beraz, ez da soilik faktore baten ondorioa, zenbait faktorerena, baina bai, pare bat horiek izango litezke. Beraz, ekimidea hor izango litzateke ez, horietan ere fokua jartzea nolabait, egia da, agian astu egin zaizkigula ez, alako tokiak ez, eman dugu, hau euskaldunduta dago, hau alaxe utziko dugu, eta egia da ez, datu hauek ere azaltzen zutela nola, eremu ez euskaldunetan, bagoraka egiten zuela erabilerak, edo behintzat jakintzak bai, baina agian hori asko gertatzen gaigu gizarte honetan gauza batzuk ahaztu edo egintzat eman. Bai, eta arnasgunetan nik uste dut hori zuk esandakoa dela giltzarria. Ni neu Getarian bizi naiz, eta arnasgune bada, eta egia da erosotasunetik, eta askotan kontzientzia horregabe aritu izan garela euskaraz, orain datoz kanpotik edo, hori esan duguna pantaietatik eta abar, beste hizkuntza bat nagusitu da, eta batzuetan ia konturatu ere egin gabe, ia ohartzerako ari gara erderaz hitz egiten, eta kalean askotan, eremu euskaldunetan, somatzen da joera hori. Eta kontu aipatitun kontu guzti hauei huelta eman edo bide horretan jartzeko topak eta batzuk dituzue esku artean. Ondo esaten baldin badut euskaltzenen independentisten topaketak, ez? Laburra bada titulotxo hori, ala ere badu zer barruan, ez? Zein da asmoa? Bai, egingo ditugu urriaren 7an da 8an Bilabonan, eta helburua da hausnartzea eta Euskal Herrian zehar sakabanatuta gauden euskaltzaleok elkartzea eta elkarrekin hausnartzeko aukera bat izatea. Orain gabiltza egitaragua eta sortze prozesu horretan ere lantalde bat dabil, eta aurreratu dezakeguna da denetarik izango dela, bai hitzaldiak, solasaldiak, tailerrak, bai euskaldun bezala ahalduntzeko, kontzientzia pizteko, eta gero baita ere aisialdi eskaintza bat izango dela. Uste baitugu alde baterik bai hausnarketarako eta ideiak elkarbanatzeko espazioak sortzea garrantzitsua dela, baina eskaintza kultural hori eta aisialdirako kultura hori eskaintzea ere aberasgarria dela, eta bien artean bateragarria eta indar gehiago izango duela. Beraz, askotan aipatu izan duzuen Euskararen Errepublika, edo Euskal Errepublika horren utopia txikia izango da. Hori da, asmo horretan, ea utopia hori ea realitate bihurtzen den eremu zabalago batean, ez soilik Bilabonan. Beraz, egitarau horren zain eta hor ardatz izango dituzuen hildoen zain, eta baita ere ez, lehenago aipatu zuen unitate didaktiko horren albisteen zain, hemen utzi hor du elkarrizketa, mila esker gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu esatarian daudera eskuragarri. Gero arte. Aipatuko dut Swans, betidanik erakutsi duten esperimentetxeko grinagatik eta hain gordinak izateagatik, asko gustatzen zaite zuzenekoetan erabili duten muturreko soinua eta niretzat jarraitzeko eredu bat dira. Kasu honetan aipatuko dut The Ionic Spell diska,
Bartzelonako Stan Still taldekoa, eta disko hau ziurazki izango da nire bizitza osoan zehar gehien entzun dudan diska, eta eragin handia izan du nire musikan, eta nik uste isla daiteke da nire kompozizioetan ere. Ederra iruditzen zait Jose Gonzalezen Cruces kanta, maisuloan bat iruditzen zait, ederra da musikariak, Jose Gonzalezek nola jotzen duen gitarra, nola jokatzen duen dinamikarekin, gitarraren volumenarekin, eta abesti nahiko xumea da, nahiko biluzia, soilik ahotsa eta gitarra dauka, baina niretzat nahikoa da, ederra da, dagoen moduan. Oso hitz ederra iruditzen zait Triana taldeko Señor Troncoso kantaren hitza, baina aipatuko dut eta aldarrikatuko dut Laino eta Belatza artean kanta, bere musikariarena. Eta adibidez, abesti honek badoka zatitxo bat, non esaten duen batxutan amiltzen zara, zaude lasai ez zara bakarra. Eta ederra iruditzen zaite kanta hori eta empatiako